arratsalde tortzeagatik, mire esker. Shakespeareen ametsa biziarazten hirugarren saioa egitera etorri gera. Donostia 2016 eta IFIek antolatutako programa bada hau. Shakespeareen udagau bateko ametsaren obraren hiru bertsioen konparaketa moduko bat egingo dugu gaur. Hortarako etorri dira ona Eli Manterola, Carlos del Olmo eta Juan García. Bakoitzak bertsio bat aurkeztu eta defendatuko du, nolabait, hiruren arteko konparaketa baten aurretik. Gaur tokatzen da pixkat ikustea, pixkat itzulpen estrategiak eta ingurukoak. Bueno, nik hasteko eta behin berrikin ametsaren lana aurkeztuko dut, baina bere lanak inazia horretik nahi duke testinguruan jarri eta bere behar aurkeztu bai, zein izan zan, edo, bueno, hau dut bingen ametsaga bai. Nola baiteko estrategia bat, ba, hartu zuen bere itzulpen lanetako, bai, Hamletekin aseizkuna edo, afnartetago, eta, bueno, ba, gero hori espirren bagarintzako itzulpenetan ebaliak dut nahi. Bueno, beditari dagokionez, egoki eta zan ba, haren holango lanak euskara baldar traketxez emotia, ahal izan dodan hilirainen, dotoreen, zairoen eta txukunenez euskaraztu dut Shakespeare irakurriago eta zoragarriago atzegin garrigo egiten jakun Shakespeare. Gaur egun Shakespearean lanen gaineko ikerketak aurrera kalandiak izan dituela gara jartan ez bezala. Balitek elako hau izatea, esateako Shakespeare egiratzitako artean, teatralen antzerkia dagoelako antzerkiaren barruan eta inkluso hiru eta lau mailara egin litezke matrioska baten moduan. Bai, oso guapo, baina gauza bada antzerkia ahozkoa izatea, ze nire ustez hemen gorabera batzuekin, pasarte batzuk eta bai Carlos esan duen moduan, baina irakurtzeko dira eta normala da garai hartako eta zegoen asmoarekin itzulpen horiek irakurtzekoak dira batez ere, nire ustez. Irakurtzeak ez du esan nahi antzerki itzulpen txarra denik, ze norberak egin dezake irakurri ala antzerkitxoa bere buruan. Eta hori uste gehien bat hori egiten dela. Ez. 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 Ez